Nik esango nuke Jaurlaritzatik planteatu ditugula 3 ardatz nagusiki, beti estilo horretatik, ezta? Batetik da gure herri politika, gure zerbitzu politikoak nola hobetu eta indartu ditzazkegun. Sendotze lana, nolabait esateagatik. Bestetik, gure etorkizuna nola eraiki behar dugun. Eta nola prestatzen dugun gure burua, gure herria nola prestatu behar dugun etorkizun horri aurre egiteko eta dauzkagun erronka horiei aurre egiteko. Eta hau zertarako? Bereziki herri bezala hazteko eta herri bezala gure ongizatean ere salto bat, jauzi bat, hazkunde bat edukitzeko. Hori da gure markoa. Eta marko horretatik garbi daukadana da partekatu behar ditugula hainbat eragileekin, ez bakarri politikoak, ez bakarri sindikalak, baita gizarte zibilean bertan, herrigintzaren ikuspuntutik ere bai, partekatu behar dugula herritarrekin orokorrean gure markoa eta gure politikak ez oraingoak bakarri, baizik eta etorkizunean landu beharko eta garatu beharko ditugunak. Hori izan da, lehenengo minututik saiakera bat, nik neronek nire gain hartu nuena, horrela espresatu nuen, publikoki. Hau da, Gobernu Kontseiluan ere, sailburu guztiekin partekatu dudana, eta hori da gure saiakera uneoro. Gertukoen daukagun ingurunea, estatu frantziarra eta estatu espainiarrean ere gauzak dauden bezala. Orduan, nik uste dut importantea dela munduan gertatzen ari den irakurketa behin da berriz egitea. Eta guri dagokigunez, euskaldunoi dagokigunez, bereziki Europan gertatzen ari dana ondo irakurtzea eta informazio zuzen edukitzea eta beraz Bruselan egotea importantea da. Eta horretaz ohartzen bagara, konturatuko gara, herri oso txikia garala. Gure tamaina mugatua dela eta aurrean dauzkagun erronkei erantzunak emateko oinarrizko adostasun batzuk landu behar ditugula herri gisa. Eta oinarrizko adostasunak landu behar ditugu herri gisa, herri egiten gaituzten gai nuklearretan adostasunak lortuz. Adostasun zabalak lortu behar ditugu euskararen auzian, autogobernuaren auzian, euskal lurraldetasunaren ingurukoan, nolabait esateagatik, hau da Nafarroa eta Iparralde eta Euskal Autonomia Erkidegoa, hau da euskal lurraldearen ingurukoetan, horiek dira gai nuklearrak, euskaldun egiten gaituztenak, herri ezela, herri gisa. Gero dauzkagu sektorialki beste gauza batzuk ere oso importanteak erronkak direnak. Eta hor dago gure eredu ekonomikoa eta sozioekonomikoa zein izango dan, momentu honetan industriaz asko hitz egiten ari gara, esate baterako, baina horrekin ere daukagu gai potolo eta konplexua dena, zaila dena, erreza ez dena migrazioarena, etorkinak. Transizio energetikoa da beste gai bat, hezkuntza, osasuna, etxebizitza politikak edo belaunaldien arteko oreka bat, ez? Nik uste dut momentua dela politikeria alde batera uzteko eta zintzoki adostasun horiek lantzeko eta garatzeko. Eta horrek eskatzen duena da, herri erronka horietan edo herri gisa herri egiten gaituzten horietan lortu behar ditugula ez bakarrik adostasunak diagnosian, ez bakarrik adostasunak jarraitu beharreko ibilbidean, baizik eta gero ibilbidean batera aurrera egitearena.
momentu honetan ematen ari direla baldintza batzuk gutxieneko adostasun batzuk lortzeko Alderdi Sozialistaren, EH Bildu Ezker Abertzalearen eta Eusko Alderdi Jeltzalearen artean. Horrela ikusten ari gara hainbat lurraldeetan eta hainbat esparrutan. Beraz, niretzat hor aukera bat dago. Aukera bat dago. Eta aukera bat dagoenez, lehenengo galderara bueltatuz, gauza bera esan behar dut. Edukietaz lan egin beharko genuke, oinarrizko nolabait adostasun horiek gutxienez hirukote honekin lantzeko. Gutxienez. Baina ez da bakarrik alderdi politikoen arteko kontu bat. Hemen beste eragile batzuk ere kontutan hartu beharko ditugu. Eusko Alderdi Jeltzaleak iragarri zuen uztailaren bukaeran prozesuarekin hasten zela eta prozesua bukatuko du martxoaren 30ean. Eta horrek esan nahi du, zabalik dagoela nolabait eztabaida, hainbat mailatan Eusko Alderdi Jeltzalearen baitan, ia 10 bat hilabete, ezta? Edo 9 hilabete, gaurko mundu honetan, dana digitala dela, dana minutu batetik bestera dijoala abiadura madirikatu azkar batean. Horrela ibiltzea alderdi politiko batek ez du mesederik egiten alderdiari pixkat prozesuak bestera batera planteatzea ziurrenik komenigarria litzateke, baina hau dagokio alderdikidegoari erabakitzea. Eta honetaz, hitz egingo du Eusko Alderdi Jeltzaleak batzar orokorrean, baina uste dut erabaki hartuta dagoela, gero urrira arte zabaltzen dela aukera nolabait araudi berri bat eta estatuto antolakuntzaren ikuspuntutik araudi berri bat ere garatzeko. Beraz, nik uste dut ikusi dugula eta konturatu garela, jeltzaleok, honi buelta bat eman behar zaiola. Nik uste dut, egin behar dugula irakurketa baikor bat egindakoarena azken hamarkada hauetan Euskal Autonomia Erkidegoan. Euskararen gaia da Euskararen lurraldearen gaia. Eta Euskal Autonomia Erkidegoaren datuak ikusten baldin baditugu, ikusten duguna da ezagutza aldetik milaka eta milaka eta milaka euskaldun berri gehiago dauzkagula, ni naiz horren adibide bat, ez? Eta azken 30 urteetan dira 271.000 bat euskaldun gehiago, euskaradun gehiago, baina aldi berean erabileran gora egin badugu ere, egia da hor lausotu egin dela erabileraren gaia. Beraz, hasteko nik uste dut errealitate hori aipatu behar dela. Egia da aldi berean, euskalgintzan daudenen artean eta askoren pentsakeran eta horrela adierazten dute, dagoela sentsazio bat, eta pertzepzio bat, eta reala da, nolabait lautada batera heldu garena. Eta nik ere bat egiten dut horrekin. Eta horregatik, nik momentu hartan, eta saiakera hori egiten ari naiz aukera dudan bakoitzean, esaten nuen jauzi kualitatiboaren beharra genuela. Zergaitik? Batetik, ikusten ari garelako, orain arte egindako tresna berdinekin eta hurbilketa berdinekin lautada batera heldu garela. Beraz, zeozer berri egin beharko dugu. Bestetik, eta jaurlaritzatik ere, uste dut Euskararen gaia
beti enfokatu dela batez ere hizkuntza politikaren ikuspuntutik bereziki. Eta nire ustez hori aldatu beharra dago. HPSek bere lana badu, eta oso garrantzitsua da. Eta indakoa oso importantea izan da, eta hizkuntza politikak asko ekarri du, onerako, euskararentzat eta herri honentzako. Baina, momentu honetan, nire ustetan, baude beste erronka batzuk. Lan eremuan, esate baterako, badago beste erronka importante bat, eta da espazio digitalean, honetan, badago erronka erraldoia etorkinekin, eta hor Jaurlaritzak bere osotasunean hartu behar du nolabait lidergo bat. Eta ez bakarrik sail batetik edota hizkuntza politika sailburu ordetzatik. Euskara da hizkuntza gutxitua. Eta hizkuntza gutxitua den heinean diskriminazio positiboa behar du hizkuntzak. Eta euskarak, kasu honetan. Eta esparru publikotik atzera pausurik ez dugu emango. Eta ez dugu onartuko. Eta hau esana, buruan eduki behar duguna da, eta berriro bueltatzen naiz lehenengo nire erantzun horretara, kontutan hartu behar duguna da, euskararen herrian bizi garela 3 milioi pertsona, gutxi gora bera. Horietatik funtzionariak izango dira 200.000. Larria da, eta kezkagarria da gertatzen ari dana, epaitegi batzuetatik. Batzuetatik. Ez nuke esango, epaitegien artean ere badaude ezberdintasunak. Baina hor, kezkagarria izanik eta horri nolabait erantzun juridikoa ematearen beharra kontutan izanik eta erantzun juridiko horretan zuhurtziaz jokatuaren beharra ere azpimarratuz, uste dut kontuz ibili behar garela, zer nolako erantzun juridikoa eman behar zaion honi, eta kontuz ibili behar dugula auzi honekin euskararen instrumentalizazioan ez erortzeko, eta beraz, euskara ez bihurtzeko gero gatazkarako tresna bat, ze hori niretzat ere kezkagarria izan daiteke momentu batetan, eta tentazioak hortxe daude, niretzat fokoa, eta insistentzen dut honetan, dago bestean. Hau da, 200.000 bat funtzionari baldin badazkagu herri honetan, eta danak euskaldundu egiten baditugu, baina gure patioetan eta gure kaleetan erderaz egiten bada, ez dugu gauza handirik lortu. Niretzat fokoa beste horretan dago. Zein dan estrategia juridikoa. Oso ondo aztertu behar da, ze hor badaude lanketa batzuk, gu ari gera lanketa batzuk egiten, eta diskretoki eta alderdi politikoen artean ari da, honetaz hitz egiten ari da, baina tentuz eta zuhurtziaz jokatu behar du. Hori da esan nahi dudana. Gernikako estatutua sinatzen denean ez geunden Europako batasunean. Kanpo zegoen Espainia, eta beraz, momentu honetan gero eta importanteagoa da Bruselan egotea, Bruselan abotza eukitzea, eta neurri batzuk hartzen diren, eta politik batzuk erabakitzen diren, hainbat maitan guk eserlekua izatea oso importantea da. Gaitasun politiko handiagoak behar ditugu, gure esku. Eta bereziki pentsatuz, gure etorkizuna prestatu behar dugula, gure zerbitzu publikoak indartu behar ditugula, eta guk nahi dugula hazi, herri bezala, eta
ongizatean, gure herritarrentzat. Beraz, gaitasun politikoak nola hobetu, zertan hobetu, aukerak egongo dira. Eta guk identifikatuta dauzkagu. Hau ez da bakarrik orain arte lortu duguna bermatzearena, hori importantea da noski. Hau ez da bakarrik eskubide sozialen berme prozesu bat sartzea estatuto berri baten, ez bakarrik. Honek eskatzen du beste jauzi politiko bat emateko tresnak edukitzea. Eta hortan egongo da gure lana. Gu nazioak garela, Euskadi nazio badala, beste baten aitortzarik ez dakit behar dugun, ala ez, Baina nik abertzalea naiz, Euskadi da gure nazioa, gure aberria, nire aberria, bertan, beraz, baina, bai, honetaz hitz egin da asko, ez? Nazioa aitortzaren beharra, badela politikoki balio bat, araudi estatuto berri horretan agertzeak konbeniko litzaigukela eta importantea dela, baina niretzat importantea da baita ere guk lortzen ditugun eskumenak bermatzea, gure gaitasun politikoak, hau da, eskumen berriak lortzea, aldebikotasuna blindatzea, bereziki, hori da niretzat importantea, eta hortik aurrera, Europan emango diren politiketan parte hartzeko aukerak izatea. Eztabaida bat dago Europan dana, aizu, Europako aurrezkiekin Estatu Batuetako berrikuntza prozesuak finantzatu behar ditugu. Euskal herritarron aurrezkiekin Espainiako bonoak edo Alemaniako bonoak edo ez dakit nungo bonoak erosi behar ditugu edo gure aurrezkiak funtzionamenduan jarri behar ditugu gure ehun industriala errotzeko, sendotzeko eta bar. Horregaitik nik planteatu nuen momentua zela tresna finantziero berriak aktibatzeko Jaurlaritzatik eta esparru pribatuarekin batera. Dragik esaten du, publikoak ehuneko 100 jarri behar duela eta horrek ekarriko dela 80 muituko dela esparru pribatutik. Bueno, indezagun bidea Euskadin ere. Eta horrek eskatzen duena da, guk mugimendu bat egin behar dugula Jaurlaritzatik, gure tresna eta gaitasun finantzieroak aktibatzeko, beste maila eta dimentsio handiago batekin, eta egingo dugu. Aldi berean, eskatu behar dugula, eta lan egin behar dugula horretarako, esparru pribatutik ere, gauza bera egiteko. Talgoren adibide ona da. Talgorekin lortzen dugula, ez bakarrik errotze prozesu bat, da adibide on bat, ez bakarrik horregaitik, errotze prozesu bat lortzen dugulako eta indartzen dugulako proiektu industrial bat hemendik, Euskaditik, baizik eta aldi berean eredugarria dela zer nolako partzuergoa antolatu dugun hemengo enpresari batekin, hemengo aurrezkiak eta hemengo kapital publikoa uztartuz. Hori da importantea, hori da nire ustez egin behar duguna. Orduan, guk diru bat jartzen dugu, baina gure diruarekin hainbeste diru pribatu aktibatzen dugu. Beraz, Jaurlaritzak ere hor seinale bat eman beharko du, eta talgon egin dugun bezala, espero, horrengo asteetan ere seinale bat ematea gure nolait tresna finantzieroak beste dimentsio batekin aktibatzeko eta pribatuan egon daitezken beste aukerak ere aktibatzeko.